Jaurlaritzako abokatuek osatutako txostena oinarritzat hartuta eta funtzionarioen gabonetako ordainsariak kentzeko agindua bidegabea iruditzen zaiolako Jaurlaritzak abenduko paga ordaindu egingo du. Gainera, uste dugu abenduko aparteko ordainsariak kentzeak defizitean izango lukeen eragina oso zalantzazkoa dela. Erabakiaren oinarri juridikoak azaldu ditu Idoia Mendiak, Rajoyren dekretua eta Euskadiko aurrekontuen legea maila berekoak direla esan dute Jaurlaritzako abokatuek. Hau da, bata bestearen gainetik ez daudela. Beraz, Rajoyren dekretua aplikatu eta funtzionarioak ordainsaririk utzi aurretik legebiltzarrean onartu beharko litzateke aurrekontuen legea aldatzea. Hori ez da gertatu, bi legeek indar bera dute eta orain konstituzionalak erabaki beharko du zein aplikatzen den. Hori ebatzi bitartean funtzionarioek ordainsaria kobratu behar dute. Si el gobierno vasco hubiera decidido no pagar la paga extra, estaría tomando una decisión contraria a derecho, no ajustada. Idoia Mendiak argitu du Jaurlaritzako goikargudunek eta sailburuek ez dutela abenduko ordainsariri jasoko, bai ordea 77.000 langile publikoek. Medikuak, irakasleak, ertzainak eta gainerako funtzionarioak dira elkartasunaren eta herritarren arteko berdintasunaren euskarria. Jaurlaritzak 207 milioi euro erabiliko ditu langile publikoen gabonetako paga ordaintzeko.